Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao, Azkuna Zentroko letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, utopiak pentsatzeko marko bat izeneko solasaldia izango da. Alba Garmendia eta Jule Goikoetxea idazleen artean. Bueno, arratsaldeon, ohar bat, hasi baino lehen, esan bezala hemen dituzue, Alba Garmendia eta Jule Goikoetxea. Solasaldi honen abia puntua izan da nolabait Albak argitaratu berri duen, edo udazkenean argitaratu zuen Txeko Leioak unibertsora utopiak pentsatzeko marko bat izeneko liburuxka, horti dagoena. Eta, titulak esaten duen bezala, utopiak pentsatzeko testua da, eta badakizu da urtengo gaia Gutun Zurian etorkizuna eta etorkizuneko literatura eta utopiak eta kontu hauekin ibili gara egun hauetan eta gabiltza egun hauetan, eta horren pentsatu genuen, Alba ezinbestez hemen egon bertzela, eta liburu horretan aipatzen du, beraiek hitz egin dute hortaz, baina aipatzen du Juleren artikulu bat, testu bat, jakinen argitaratu zuena, injustu utopia feminista bati buruzkoa, eta beraz, pentsatu genuen ezin egokiagoa zela biak elkarrekin aritzea, gaina uste lehenengo aldia da elkarrekin dabiltzana, eta beraz, ezin hobeki. Ohar pare bat, hitz egingo dute lehenengo bakoitzak 15 minutu gutxi gora bera, gaiari heltzeko eta gero berien arteko solasaldia izango da, eta azkenik, nahi izan ezkero, publikoak galderak egiteko aukera izango du. Bale? Gozatu. Arratsaldeon, eta eskerrik asko Beñat aurkezpenagatik, gonbidapenagatik ere bai, eta etorri zaretenei ere bai noski. Eta eskerretan nagoela aprobetxatuko dut txalapartari eta iratzarri ere eskerrak bidaltzeko, ze beraiek ateratako bilduma bat ateratzen dute, eta han atera dugu ale hau, eta aitzakia horretan gauden ez hemen, eskerrak ere ara bidalita. Eta oraingo ordu laurdentxo honetan edo, zingo dut liburuan esandako guztiak laburtu, ekarri ditut pare bat ideia, badirenak liburutik ateratakoak, eta hala ere uste dudanak gaur egungo joera batzuen erakusle edo badirela, eta geroko solasaldirako behar bada eman dezaketen ezolako joku pixka bat ekarri ditut, eta ea zer ekartzen duen gero solasaldiak. Bi ideia horiek orduan. Alde batetik da utopia berriak errekuperatzearen ideia, hori Julek 111 Akademian egin zuten elkarrizketa bat, eta uste titularrera eraman zutela hori, utopia berriak erreklamatzearen ideia hori, eta hori aitzakia hartuko dut, pixkate nirera ekartzeko. Eta gero beste alde batetik, utopia berri horiek guri hitz egin behar digutela azaltzen saiatuko naiz eta ez dakigun oso ondo gu hori nor den, eta ziurrenik gu hori definitzeak, estuki bet definitzea bintza zentzu askorik ere ez duen eukiko, baina saiatuko naiz hori pixkat azaltzen. Orduan hori, lehenengo ideia da utopia berriak aldarrikatzearena. Utopiei buruzko ikerketetan egiten da alako bereizketa bat, alde batetik esaten da daudela utopia modernoak, eta beste alde batetik daudela utopia kritikoak. Gaur ez naiz hartuko bereizketa hori azaltzen, bestela gehiegi luzatuko nintzateke, baina pixka bat kokatzeagatik esan dezakedana da, utopia modernoak direla 16. mendetik aurrera, eta batez ere mende horretan Tomas Morok eta beste batzuk sortu zuten genero bat, eta utopia kritikoak direla ja 20. mendean, 70. hamarkadatik aurrera batez ere, Ursula Le Guinek eta beste askok idatzi zituzten utopien tankerakoak. Eta genero hori gehiago dago, normalean zientzia fikziotik gertuago dago. Eta hemendik aurrera utopia kritiko ez arituko naiz. Nolabait laburtzeagatik utopia kritikoak zer diren, esan daitekena da ez direla utopia perfektuak. Badirela utopiak gizarte desiragarriak badira, baina perfektuak ez dute zertan izan. Eta beraz, gatazka existitzen dela gizarte horietan. Adibide batekin esateko, esan daitekena da utopia kritikoetako biztanle guztiak ez direla zertan zoriontsu izan. Eta depresioa existitu daitekela adibidez utopiarren artean. Baina seguruenik depresio hori tratatzeko psikologoak egongo dira. Eta izango da denentzat eskuragarria tratamentu hori, ez? Hori litzateke pixkat adibidea. Pixkate sakontzeko utopia kritikoen ideia horretan, aipatu nahiko nukena da ere, naiz eta utopia modernoak ez izan, utopia kritikoak ere badirela nolabait sistemikoak edo. Gizarte oso baten antolamendua azaltzen dela utopia kritiko horietan ere. Nolakoak izango diren adibidez gobernu erakundeak, lan harremanak, bikote edo lagunarteko harremanak ere nolakoak izango diren. Familiak, etxeak, eraikin publikoak, zerbitzu publikoak, produkzioa nolakoa izango den, nekazaritza, zaintza, industria,
oso zerrenda luzea izan daiteke hau, baina ideia da gizarte desiragarri baten proposamen osoa egiten dela. Eta uste dut garrantzitsua dela hau aipatzea, hau da, utopia kritiko hauek integralak direla nolabait, iruditzen zaidalako gure garaiaren joera bat ere badela pixkat kontrakoa, hau da, utopia partzialetan edo gelditzea. Utopia moderno horien kontra eta totalitate kapitalista munstro horri alternatibarik ezin eskainita ez dakite zote gabiltzan pixka bat guretarrekin babesa topatzen. Eta gatazka eragozten, desberdin pentsatzen duten hoiekin elkartu beharrean guretarrekin gure kuadrilletan juntatzen ote garen eta utopiak hortik irudikatzen ote ditugun, da ez dakit intuizio bat edo nola deitu, eta horregatik iruditzen zait garrantzitsua esatea utopia kritikoak integralak direla, gizartea ez delako laguntalde isolatu bat bakarrik eta utopietan behintzat kontemplatu behar direlako desberdin pentsatzen duten hoien arteko harremanak edo dena delakoak. Edozein kasutan uste dut ohituago gaudela hau dena, utopia integralen kontu hau dena oso desiragarri ez zaigun leku batetik jasotzen. Dela utopia modernoaien itxuran, dela distopien forman, 1984 edo Margaret Atwooden eskamearen ipuina eta kontu hauek denak, eta erraza edo da hori kritikatzea eta esatea zerretzaigun desiragarri iruditzen. Erraza da esatea gizarte totalitariorik ez dugula nahi. Azpimarra jarri nahiko nukena da justu beste aldean. Hau da, pentsatzen jartzea nolako gizarte desiragarriak irudikatu nahiko genituzkeen. Eta utopia berri horiek edo utopia kritiko horiek irudikatzen jartzen garenean gertatzen den horretan jartzea arreta. Ze kasu horretan kritika bada abia puntua, gaur egungo gizartearen kritikatik abiatuko ginateke, baina helmuga ez litzateke kritika bera izango, eta helmuga izango litzateke gizarte bat irudikatzea, perfektua izan ez da ere, gure baino desiragarriagoa badena. Eta orduan nolako gizarte desiragarriak irudikatuko ditugu. Uste dut relevantea dela galdetzea, nolako gizarte desiragarriak irudikatuko genituzkeen. Zerotik hasten garenean alako zerbait irudikatzen, normalean irudimenak utxune hori nolabait betetzen du, eta ez da izaten neutrala irudimenak egiten duen lan hori. Politikoki kokatua dela desira esan nahi du horrek, desira soziala ere politikoki kokatua dela, eta ez dut uste galdera hauei ematen diegun erantzuna izan beharko lukenik bi aldiz pentsatu gabe ematen dugun erantzunola erraietako bat. Adibidez, utopia berri horiek irudikatzen jartzen garenean, egongo da familiarik utopia horietan, edo nolakoa izango da familia hori. Etxeetan egongo dira egongelak eta sukaldeak eta logelak. Adibide hau da, Beñatek aipatzen zuen, Julek jakinen atera zuen espazioen produkzioa uste dut izena zuela artikuluan, pixkat hortik garatzen zuen bere utopia, horregatik ekarri dut adibide hori, eta, klaro, galdera hauei ematen dizkiegun erantzun guztiak direla politikoak, da hemen ideia, eta kontua da uste dut gure buruari galdetzea, ea galdera horiei ematen dizkiegun erantzunak bat ote datozen ustez pentsatzen ditugun hoiekin. Eta relevantea iruditzen zaitu orduan galdetzea, nolako erantzunak emango genizkieken galdera horiei, etxeenari eta hori, ezkertiar feminista abertzaletzat baditugu gure buruak adibidez, eta nolako erantzunak emango genizkieken faxistak bagina. Ze berez erantzunak nahiko desberdinak izan beharko lirateke, baina uste dut bi aldiz pentsatzen ez baditugu erantzun horiek ez direla hain desberdinak izaten. Eta pentsatu gabe erantzuten ditugunean, erreprodukzioa, dagoen horren erreprodukzioa da ateratzen zaiguna. Orduan hori da ideia bat, aipatu nahi nuen ideia bat, utopia berriak irudikatzen jartzen garenean, gutxienez bi aldiz pentsatu behartuko dugula zer den desiragarri iruditzen zaigun hori. Eta ariketa kritikoa behar duela orduan desira sozialaren kontu honek. Eta hortik, pasako naiz bigarren ideiara, hau da, utopia kritikok irudikatze hori guretik egin behar dugula azaltzen saiatuko naiz. Puntu honekin askotan jarri izan dudan adibidea da ondorengo hau. Hizkuntza ingelesaren erosotasunetik edo uste dut erreza dela utopia multikulturalak irudikatzea. Eta pentsatzea utopia horretan bakoitzak bere jatorrizko kultura eta hizkuntza eta mantentzen dituela bere etxe partikularrean eta asanblada batean elkar topatzen direnean itzulpen automatiko bidez jasotzen dutela elkarren berri, ez? Norberan nahi duen hizkuntzan hitz egiten du eta automatikoki itzulpen hori jasotzen da. Hori behar bada ingelesaren hegemoniatik desiragarria da, ez dakit, baina uste dut hizkuntza gutxituen lekutik ez dela desiragarria. Horrek ez du euskararen komunitatea sendotzen, eta ez du euskararen komunitaterik sortzen ere.
Eta lehen ere ahulak zituen funtzioa, prestigioa, erregistroa, lekua galtzen joaten da hizkuntza gutxitua. Horrekin esan nahi dudana da, utopia berriak irudikatzean ez digutela beti balio beste batzuk, beste testuinguru batzutarako pentsatu dituzten utopiek, eta guretik ere irudikatu beharko ditugula utopia horiek, guri hitz egingo digutenak. Eta guri, behintzat ni nagoen gu horri, euskaratik egiten zaigu. Euskeraz eta euskaratik. Gaurko hitzaldi honen itzulpena jasotzen ari zarete batzuk adibidez, ez zarete euskaraz jasotzen ari, baina euskaratik pentsatu den zerbait ari zarete jasotzen gaztelaniaz edo ingelesez baldin bada ere. Hori bada euskaratik, naiz eta euskara gutxean izanez. Ez dut esan orain arte, baina liburuaren erreferenteetako bat Joxe Azurmendi filosofoa izan da, eta Azurmendik elkarrizketa batean esaten zuen, ja 93an, aspaldiko kontua da, baina esaten zuen, kakotxen artean esaten dut, bere buruarekin identifikatzeko problema batzuk dauzkanarentzat idazten zuela berak. Euskaldun bezala eta pertsona bezala identifikatzeko arazoak zituen horri idazten ziola. Eta oraintxe esaten nuenean guri hitz egingo diguten utopiak behar ditugula euskaratik ariko direnak eta hori, uste dut Azurmendiren ideia hau ere badagoela horren atzean, alegia. Behar ditugula Balmasedako gazte hitz egiten dieten utopiak, Abaltzizketako jubilatuari bezain beste eta Bilboko hoteleko garbitzaileari bezain beste hitz egingo diotenak. Hori bai, gazte jubilatu edo garbitzaile horri zerbait esango badio utopia kritiko horrek, gazte jubilatu edo garbitzaile horrek izan beharko du begirik edo belarririk. Alegia, izan beharko du Azurmendik esaten zuen hori. Bere buruarekin identifikatzeko problemaren bat edo korapiloren bat izan beharko du bizi duen gorputzarekin edo bizi duen lurraldearekin. Eta ez baldin badu, halako korapilorik, problemarik ez badu bere buruarekin edo lurraldearekin bizitzeko, hau ere Azurmendik esaten zuen eta ekarri dizuet, nik olako pertsona bati afari on bat jarriko nioke eta izan dadila zoriontsu. Baina izango balu, problemaren bat izango balu bere buruarekin eta pertsona bezala, euskaldun bezala identifikatzeko, problema hori pentsatzeko tresnak behar ditu. Eta tresna horien artean behar ditu euskaratik sortu direnak. Eta euskaratik sortu diren lanen horien artean utopiak ere beharko ditugula pentsatzen dundik. Badakit ere hau, hizkuntzaren gai hau problematikoa dela batzuetan, eta batzuetan asko pixatzen digula, ez dakit intolerante izateko beldur batek, edo subjektibitate zapaldu guztiak berdin eta modu berean aitortu nahi batek, eta abar, baina ondo dakigu errealitatean zapalkuntza desberdinak gertatzen direla eta subjektibitate zapalduen artean ere badaudela gatazkak. Gatazka horietako batzuk dira jatorriaren edo klasearen araberakoak eta beste batzuk hizkuntzaren araberakoak dira. Lehen aipatzen nuen garbitzailearen kasuan adibidez, pentsa dezagun jatorriz venezuelarra dela eta euskera ez dakiela, Bezero Euskaldun Bilboko hotelean egiten zuen lan. Bezero Euskaldunaren aurrean aspiratua izaten jarraituko du, klase eta arrazoi evidenteak daude hor tartean, baina garbitzaile hori abaltzizketan ari bada lanean eta garbitzen duena 10 urteko aurra bada, klase aspirazio horri beste bat gehitzen zaio dela hizkuntzarena. 10 urteko aur horrek bizi duen diglosiarena, ondo hitz egiten ez duen gaztelaniarena, euskaldun baserritarraren konplejoarena, mundua euskaraz eta euskeraz ez, bizi ez dela eta sortzen zaion kulpa pertsonal horrena. Luzatu nezake zera hori, adibide horiek. Kasu horretan, garbitzaileak aspiratu eta aspiratzaile errolak biak jokatzen ditu. Eta hemen argi utzi nahi nuke ez dut esan nahi, esentzialki aspiratzailea denik kasu honetan migrante Hego Amerikarra inondik ere. Zapalkuntzak eta askakuntzak badakigu harreman sozialak direla eta ez direla identitate esentzial batzuk, baina harreman sozial horretan, aurraren horretan, zapalkuntza ardatz batzuk jartzen dira martxan, hartzen dute relevantzia eta guk ez erreginezean erreproduzitu egiten ditugu. Noski, testuinguruaren arabera ardatzoie desberdinak izango dira, eta leku batzuetan hizkuntza zapalkuntzaren ardatzak relevantzia bat hartzen du. Zapaltzailea gaztelania dun elebakarra baldin bada arnasgune batean esate baterako, jakinda noski, hizkuntzaren ardatzak heteropatriarkatuaren arauekin ere jokatzen duela beste batzuetan, euskaldun zahar, zuri, hetero, klase ertaineko ark beste ardatz batzuk martxan jartzen dituenean bezala. Baina beste behin esango dut, zapalkuntzak ez dira sujeto esentzialak, harremanak dira, eta orduan uste dut buelta bat ere eman barko diegula, ze zapalkuntzei erreparatzen diegun eta ze harremanei erreparatzen diegun. Ze beste zerbait ere gertatu liteke, garbitzaile horrek izan ditzake begi belarriak ere, eta euskaldun bezala bere buruarekin identifikatzeko problemaren bat ere izan lezake. Eta orduan dinamika beste bat da.
uste du dinamika hoiek imaginatzeko, pentsatzeko, irudikatzen hasteko tresna egokia izan daitezkela utopia kritikoak. Gizarte oso bat irudikatzen denez, bere konplexutasunean ardatz hauek ere pentsatu ditzakegula utopietatik. Kontziente izan da noski utopia horretan ze ardatz eta ze harreman politizatuko ditugun, edo zeintzuk naturalizatuko ditugun, edo zeintzuk erauziko ditugun zuzenean debate politiko horretatik. Eta bukatzen, minutu terdi ikusten dut, bukatzen ari zait denbora. Solasaldirako uste dute izan ditzakegula hemendik esandako ideia batzuk, laburtuta esateagatik pixkat orain artekoa esango dudana da. Utopia berriak erreklamatzerakoan behar ditugula guri hitz egingo diguten utopiak, eta guri hitz egiteko pentsatu beharko dugula nor den gu hori. Bere konplexutasun osoan eta albezain zintzoki eta aldatzen joango den zerbait izango da, baina gu horren parte dira paperik gabe etorri diren marokoarrak, gu horren parte dira Petronorreko langileak, eta gu horren parte dira Baltzisketako herritarrak ere. Eta utopiek guri hitz egiteko hasieran esaten nuen bezala bi aldiz behintzat pentsatu beharko dugu zer egiten zaigun desiragarria. Hizkuntzari dagokionez bai, baina baita ere gizarte egiten duten gainerako erakunde guzti horien inguruan ere. Dela familia, dela etxeak, dela gobernuak, eskolak, produkzioa, ez dakit oso zerrenda luzea da hori ere. Eta 25 segundu sobran, onaino nik esatekoak, eta Julek hartuko ditu gai. Mi esker gonbitearen gatik, mi esker itzaldi zoragarri honen gatik, bainat, bezpreski mi esker. Oso ondo datorkit, ze ja sartu dezu diferentzia utopia modernoen eta utopia kritikoen artean. Niretzako, kontatuko izuet gauza bat, nik klasean, 3. eta 4. mailan, unibertsitatean, teoria politikoa 2 ematen dut, eta hor, egin behar duten proiektua, kurtso amaierarako da utopia bat. Eta hasieran gainera esaten diet, ez simplemente utopia bat, estatu utopiko bat. Ze, claro, honek ja sartzen du elementu bat, oso politikoa, baina sartzen du ere elementu bat dela menderakuntza egongo da utopia horretan, eta arazoak egongo dira utopia horretan. Eta hori da hain zuzen ere diferentzia nagusia, edo nagusietako bat utopia modernoekin. Utopia modernoak, zuek ezagutze dituzue, utopia modernoak garatzen dira modernitatean, bai kapitalismoaren garapenarekin, eta hartzen dute pixkat, normala den moduan, hemen garatzen direnak, Europan eta abar, kristautasunaren mundua ikusteko, forma hori, baina egiten dutena da, esango genuke jainkoa hil, eta orduan utopia hori izango litzateke paradisu kristaua, baina, proiektu politiko baten bidez, ez? Alegia, adibidez, hartzen baldin badugu oso era orokorrean, hartzen baldin badugu adibidez, utopia anarkista. Utopia anarkista tradizionala da. Iritsiko da, hau da, desiragarria da, gizarte bat, nun ez da egongo jerarkiarik, botere erlazio jerarkikorik, noski, nun ez da egongo estaturik, eta klase sozialik, eta abar. Eta horretarako proiektu bat aurkezten dute. Adibidez, sozialistek, berriro utopia komunista sozialisten bidez, ere da, nahi dugu klaserik gabeko gizarte bat, komunista dena, eta horretarako mahai gainean jartzen dituzte estrategia desberdinak. Eta orduan, sozialismoaren estrategia utopia, sozialista, komunista deritzuguna, iristeko, esaten dute, lehenik eta behin estatua hartu behar da, proletargoaren diktadura bat ezarri behar da, eta hortikan, produkzio bideak guk hartzen ditugu, eta orduan klaserik gabeko gizarte bat sortuko dugu, alegia komunismoa. Orduan, utopia hori, ailegatzeko utopia horretara, estrategia batzuk jartzen dituzte. Eta utopia liberalak ere, nahiko parezido, alegia noski helburua ez da berdina, baina, batzuk hori merkatu librea demagun, gizarte bat, nun merkatua librea dan, eta Adam Smithen esku invisiblea, liberalek ere utopia horiek badauzkate. Aman komunean daukatena da, utopia modernoek da plangintza bat egiten dutela, unibertsala dena, eta orduan A, B, Z egiten baldin badugu iritsiko gera, utopia horretara. Nun berriro oso garrantzitsua den botere eza eta gatazka eza.
utopia hori, ze berriro paradisu kristauarekin dauka erlazioa utopia modernoak. Eta paradisu kristauan, suposatzen da ez, bakea dagoela, bueno, nik ez dakit oso ondo irudikatzen paradisu kristaua, asko kostatzen zait. Baina, bueno, ez da zer gertatzen, basikoki. Orduan, hor, utopia kritikoek egingo dutena, zuk esan dezunaz gain, ez? Bueno, hain zuzen ere, zuk esandakoaren bidez, da hautsi eskema horrekin, eskema teleologiko horrekin, eta sartzen dute adibidez, berak esan du gatazka elementu garrantzitsu moduan. Eta orduan utopia, aurkezte dituzten, utopia desberdin horiek, euko dituzte gatazka, euko dituzte menderakuntza desberdinak, hori depresioa egon daiteke, eta abar. Orduan da beste marko bat, ez? Eta nola gaur dan utopiak pentsatzeko markoa, oso ondo datorkititz hori sartzea izen buruan, zenik beti markoa aipatzen dut. Orduan markoa aldatzen da. Eta zentzu horretan, klaro, hor utopiak zuk zure liburuan esaten duzun moduan, gauza askotarako balio dezakete, ez? Eta zuk utopia bat erabili dezakezu jolasteko besterik gabe, eta imaginatzeko, bueno, inoiz gertatuko ez diren izakiak, lurraldeak, eta abar. Eta gero daude utopiak, eta alegia kritikoak normalean ere utopia politikoak dira. Direnak gehiago tresna politiko bat, nik horrela ulertzen ditut, nik horrela erabiltzen ditut, direla tresna politiko bat etorkizun hobeago bat sortzeko. Etorkizun desiragarri bat sortzeko. Ze gertatzen da hemen, etorkizun hori eraikitzeko, lehenik eta behin, etorkizun berri hori irudikatzeko gai izan behar dira. Eta hemen etortzen dira arazoak, zuk esan dezun moduan ere, ez? Eta da, hau egin izan da ere, jakineko usurbilen egin zan, bueno, de hecho, itzaldia komentatzen dezu liburuan, jakinek egin zuen ikastaro bat usurbilen honen inguruan, eta praktiketako bat zen, izlariak egon ginean hor, eta gero egiten zen praktika bat. Eta orduan, zan galdetzea jendeari ez, nola irudikatzen zuten gizarte hobeago bat, utopikoago bat. Eta orduan, jendearen erantzuna nire ikasleak egiten duten moduan, kurtso hasieran, gero ja, kurtso amaieran ez, da irudikatu mundu hau, baina pixkat hobeago. Ez? Eta adibidez, zaintza, guztiok ikuko dugu zaintza. Guztiok ikuko dugu sarbidea edo irisgarritasuna, ez? Toki guztietara ailegatzeko hobetutako gaurko gizartea. Claro, hori normala da berriro ere pentsatzeko tresnak behar ditugulako. Eta ez bakarrik pentsatzeko tresnak bezik, eta beste era batera pentsatzeko tresnak behar ditugulako. Ez, eta tresna horiek kontzeptualak dira, eta errelatoa da, eta kontakizuna dira tresna linguistikoak azken finean, ez? Hori baita utopia errelatoa, ez? Orduan nik hor egiten detena da klasean, esaten diet, klasean eta jakineko artikuluan egin nuena, eta gero, sareetan, kriston pifostioa eragin zuena, nik hor planteatzen diet, hasteko utopia espazioa da, eta beraz, beste gizarte bat pentsatzeko, beste espazio bat irudikatu behar dugu. Eta horrek esan nahi du, orduan espazioa antolatzeko beste era bat behar degula. Orduan espazioa oso garrantzitsua da hemen. 2. Utopiak behar dute, utopia politikoak, utopia kritikoek, tresna izango badira, behar dute gaur egungo egoeraren analisi fina. Hau da, Marxek esaten zuena de utopiak nahi ditugu, baina ondo oinarritutako utopiak. Bien fundamentadas esaten zuen, orduan. Horrek esan nahi du, analisi bat eduki behar dezula, adibidez, ez? Gaur irratian ere galdetzen zidaten. Zuk sortu nahi bali madezu, gizarte bat nundanak berdinak diren, nun pertsonak berdinak diren euren artean, jakin behar dezu nola sortzen den desberdintasuna. Berdintasuna proposatzeko. Alegia, berdintasuna gaina ez da jaiotzen egiten da, ere ez? Eta orduan, berdintasuna sortzeko jakin behar dezu zerk eragiten duen desberdintasuna eta zeintzu diren desberdintasunaren ondorioak. Ze desberdintasunaren ondorioak dira, egotea kapitalistak eta proletarioak, emakumeak eta gizonak, beltzak eta ez beltzak edo zuriak eta ez zuriak. Eta, alegia, ezagutzen ditugun subjektuak, oso naturalizatua dauzkagunak, desberdinkeriaren ondorio dira. Dira, desberdinkerian oinarritutako botere erlazioen ondorio. Orduan, nik esaten diet, guazten hartzea sektore bat, errealitatearen dimentsio bat. Kasu honetan, familia hartzen dut, zergatik. Ze nire proposamena baldin bada imaginatu, ez? Utopia feminista, sozialista, noski, antiarrazista bat, nik proposatzen diet, orduan, gure utopian, ezingo dira egon, ez kapitalistak eta proletarioak, ez emakume eta gizonak, ez zuriak eta ez zuriak. Orduan, sortu behar dezute, utopia bat, mekanismoekin, nun gaur egungo subjektuak desegiten diren.
subjektu berriak behar ditugu, gaur egungo subjektuak desberdinkeriaren ondorio direlako. Orduan, hartzen dugu familia eta esaten diet, begira, gaur egun, da dibide bat, beste asko jarri daitezke, hezkuntzaz ere hitz egin dezakegu, momentu honetan hartuko ez familia, berak ere komentatzen duelako gainera bere liburuan, eta da, gaur egun, lan ez ordaindu, mundu mailan egiten den lan ez ordaindu, ia guztia, 97% egiten da familiaren eremuan. Mundu mailan, familiaren eremuan, alegia familian. Eta lan ez ordaindu horren 95% emakumek egiten dute. Familian, bale? Orduan, amaitu eta guretzako emakume egiten zaituena ez da kromosoma bat, ez? Baizik eta hain zuzen ere lan ez ordaindu guztia egiten dezula, ipurdiak garbituko dituzula musutruk, eta abar, bai? Horregatik gera materialistak, nik marko materialista batetik ari natzaizue gaur. Orduan, analisi hori baldin badaukagu, ez bakarrik, familian ez da bakarrik lan ez ordaindu guztia egiten, baizik eta violentzia, emakumeen aurkako violentzien 77-72, tarte horretan familian ere gertatzen da, bale? Horrek esan nahi du, horrek esaten dizu familia, produkzio, desjabetze eta violentzia unitate badela. Maitasun unitatea izan daiteke ere, baina printzipioz da produkzio eta desjabetze unitate bat, lan ez ordaindua egiten den eremua delako eta violentzia gehien gertatzen den eremua, bai? Eta orduan horregatik nahi dugu desegin familia, ez da simplemente nahi dugulako familia bolitu, da familiarekin amaitzea hori, helburu hori datorra analisi batetik. Orduan nik proposatzen diet, guazen espazio hori hartzea, eta orduan espazio hori antolatu behar dezue bi arau jarraituz, bi arau. Eta bi arau hauek dira familia egiten dutenak, direla. Espazio utopia berri horretan, sexua daukatenak beren artean ezin dute elkarrekin bizi, eta descendentzia genetikoa dutenek ere ezin dute elkarrekin bizi. Familia heteronuklearraren bi oinarriak dira gaur egun. Familia heteronuklearra da normalean ez sexua daukazun horrekin eta gero ondoretza genetikoa daukazun horrekin. Hortik hasten da, esango genuke, ez familia mononuklearra. Orduan, espazio bat sortu behar baldin badezu nun hori ezin dan gertatu, ja, imaginatu behar dituzu etxe bizitzak bestera batean antolatuak, baina ez dakarrik etxe bizitzak. Hemen gero esaten da, proposatzen da. Egingo dena da, hemen helburua da berriro, gizon emakume kategoriak desagertzea. Orduan, horretarako egingo duguna da, lehenik eta bain, ama aita figura desagerrarazi. Eta horretarako egingo duguna da jarri lau bost ama aita. Guraso guazen esatea euskera, ze badaukagu hitza. Ez dezu esan behar ama aita, guraso esan daiteke. Margaret Pierceek edo uste, danak ama zirela, eta, orduan, horre egongo dira lau bost pertsona, izango direla lau bost umeen gurasoak. Ama bost urtera arte, ama zazpi dana dalakoa. Eta txandatu egingo dira, alegia egongo dira, aste batean gaur dibortziatuek egiten duten moduan. Basikoki, dala, aste batean egongo dira lau pertsona, lau bost aurroiek zaintzen, urrengo astean beste lau. Eta gero berriro errepikatuko da, alegia, afekzioa eta relazio afektiboak estableak izateko, eta abar. Baina hor ja, ez da egongo aita eta amarik. Izango dira gurasoak, eta etxe bizitzak ja prestatua daude horretarako. Ze horrek esan nahi du gero pertsona horiek bizitzeko beste bizileku bat daukatela, bai lagunekin, bai dana dalakoekin, izan daitezke ere gazteak eta zaharrak, dana dalakoa. Hor gero, aukera desberdina daude, pixu desberdinak eta abar, baina bi arau horiek errespetatuz. Orduan, denboraren poderioz, azkenean, noski, etxe bizitza bermatu egon behar du, eta abar, ez, eta orduan hor sakondu behar da estrategietan, baina denboraren poderioz, azkenean zer gertatzen da. Aldatzerakoan familiaren egitura hori, desagiten dezu produkzio eta desjabetze unitate hori ez dagolako ama aitarik, eta beraz ez dago amarena egingo duena, eta lan ez ordaindua, eta eszedentzia guztiak eskatuko dituena, ze gogorarazten dizuet gaur egun 92 eszedentziak emakumek eskatzen dituztela, orduan, hori ja desegiten da, eta hortikan hasten gera ama aita kategoriak urtzen pixkanaka. Eta horrek esan nahi du, jaiotzen diren horiek eta mundu berdinetara atoztenek ere, egitura emozionalari dagokionez, aldatu egiten dituztela egitura emozionalak. Hau zergatik esaten dut. Ze familiaren abolizioa, beste hainbat gauzen abolizioak, ekarri behar duelako egitura emozionalaren aldaketa. Ze, klaro, guk hasi gaitezke hemen familia abolitzen, baina jendeak desio du
bikotea eukitzea, beren seme alabak edukitzea, esan nahi hor dago, desiragarria den mundu bat, estatukua oso ondo, gainera, oso ondo egiten du estatukuak, bai, desiragarria den hori, bueno, ia gehienak desiratzeko, eta orduan egitura emozional hori hor dagoena aldatu egin behar da, baina egitura emozional hori aldatzen da kanpo egiturak aldatuz, urbanismoa, hirigintza, bai, espazioa aldatuz, eta horrek egiten duena da, zu jaiotzen zea mundu batean, nun aukera asko dauzkazun eta oso politxak, lagunekin bizitzeko, eukitzeko ondoretza genetikoa edo ez, bai, eta abar. Eta orduan horrek irekitzen du asko etorkizuna emakumei bereziki, bai, nun berriro ez duten zertan mazte edo ama izan behar ze kategoria horiek desagertuko lirateke. Eta hori desagertzen baldin bada, zuk ezin dezu jarri emakumeen esku familia barneko lan ez ordaindua. Karo, honek esan nahi du, gure utopia hauetan ere koakzio utopikoak egongo direla. Horrela ditzen ditugu. Esan dugu, gure utopiak ez dira modernoak, dira utopia kritikoak, nun egongo dan kontrol bat. Bai, ze gu ez gaude, ezuk ere gaina komentatu ez gera zerotik hasten, ez dietuzten esaten, bueno, zerotik hasi, ez, hasi behar dute gaur egungo gizartetik. Eta orduan jarri behar dituzte mahai gainean estrategiak gaur egungo gizarte horretatik beste gizarte berri horretara pasatzeko. Eta transizio hori nola egingo da. Eta transizio horretan koakzioak egongo dira, eta kontrola egon behar du. Ze noski tendentzia da gizonek normal ez dutela zainduko, besteak zainduko dutela, beraien identitatean daukatelako, eta orduan kontrol mekanismo pila bat jarri behar dira martxan gizarte guztietan bezala berdintasuna eraikitzeko. Eta hau oso desberdina da utopia modernoekiko. Hemen esaten da berdintasunak eta askatasunak behar dutela koakzioa. Eta behar dituztela domestikazio prozesu oso zehatzak. Bai, eta orduan hor denbora maitu zaiten, bada. Vale. Bueno, nola orain daukagun elkarrizketa, vale, bueno, pues hor utziko dut, baina hori ez, labur bilduztan, niretzako nik batez ere tresna politiko moduan erabiltzen dutela utopia, eraldaketa politikoetarako, eta horretarako noski, zer gertatzen dago, oin komentatuko dugu, zientzietan ere oinarritu beharrea. Zientzia guztietan, eta zure egungo, orainaldiko paradigma zientifikoetan. Ez, hau igual orain jorretuko dugu, berriro, nik esan dut lehen, utopia onak egiteko, utopia serioak, analisi finak egin behar dira, errealitatearen analisiak, eta horretarako behar ditugu tresna kontzeptualak, sistema kontzeptualak, eta times up. Vale. Orduan, txoin, nik nahi eta zigelkarrizketa ze galdera bat daukat hemen. Esaten ez du liburuan, asko gustatu zaite, baina nahiko nuke azaltzea. Momentu batean esaten duzu Haraway, ez dakitzagutzen zuten Haraway da oso gure referente bat, bai, feminista materialistentzat. Esaten duzu Haraway asko erabiltzen degula eta abar, edo, ez, erabiltzen degula, baina Jose Azurmendi ez horren beste, ez, eta zentzu horretan, gu horretatik, ez, gure marko propiotik, ez, Jose Azurmendi erabili beharko genukela. Eta nire galdera da, zergatik da Jose Azurmendi gure marko propioa eta Haraway ez? Haraway ere bada gure, izan daiteke pentsatzen dut, gure marko propio bat. Nik uste dut gehiago dela, nondik abiatzen garen, edo gure ez dakit nola esan, gure sustraiak edo non dauden, edo begirada nondik egiten dugun, ez? Haraway irakurtzera goaz, lehen esaten nuen guretik eta euskeratik, edo ez dakit oso ondo nola deitu, ez? Ez dagoat oso definitua ere hori zer den, baina gure leku horretatik ari gara Haraway irakurtzen, edo Haraway ari gara irakurtzen pentsatuz akademia ingelesiztunean ari garela ikerketa egiten. Ez, uste dut horrek begirada kontua dela inbeste, eta ez liburuan ere saiatu naiz argitzen, baina, bueno, ez dut uste Haraway ezagutu behar ez dugunik. Uste dut momenturen batean galdetze esaten dela zergatik hartzen ditugu gure utopiak irudikatzen jartzen garenean, zergatik jotzen dugu Donna Harawayren gana, parentesi artean, arrazoiz, zez Donna Haraway bide asko ematen ditu, eta tresna asko ematen ditu utopiak irudikatzeko, eta zergatik ez dugu jotzen Jose Azurmendiren gana, behar bada lehenengo kolpean, eta evidentea ez da Joserenaga joatea utopia bat irudikatzeko, eta agian ez du izan beharrik ere, baina Azurmendia aipatzen dut liburuan, referente nagusia bera delako, eta nire kasuan behintzat marko propioen kontu hau eta utopiai adibidez gure lekuetatik begiratzea eta nire kasuan beraren bidez ikasi dudalako. Nik tesia egin nuenean ez da bereziki zentrala euskeraren kontu hau edo begiradan edo kokapenaren kontu hau,
utopietan ez nuelako hasiera batean pentsatzen hain zentrala zenik ere, edo ez dakit utopia zerbait, ez dakit abstraktua da, edo unibertsala da, edo ez du zertan kokatua egon, ez? Eta gero Joxe Azurmendi irakurriz eta begirada, Joxe Azurmendi eta beste asko, liburuan ere aipatzen ditu Sira Crespo, edo Alaitz Aizpuru, edo Ariz Garmendia, edo jende gehiago da bil horretan, eta beraien pentsamenduarei esker konturatzen joan ez ni ere, utopia bat irudikatzen jartzen garenean, hau guztia ere badagoela, eta utopia ez dela zerbait neutrala, eta derrepente konturatzen zara, Tomas Mororen utopia nazio estatu ingelesaren irudikapen bat dela. Orduan ez da hain gauza arraroa, guk ere guretik, errebindikatzea hasteko, baina konstiente izatea ere, utopiak pentsatzen ari garenean, ari garela nazio bat pentsatzen, edo hizkuntza bat pentsatzen, edo kultura bat pentsatzen, ez? Orduan, da pixkat, galdera ere, liburan pixkat provokatibotik igual egina dago, baina da pixkat jartzea, begirada horretan arreta, eta hori azaltzen, liburan mitzat hori azaltzen saiatu naiz. Bai, pixkat zehatzeko izan da, badakit, ez? Ez askotan gainera guri ere izan digute neri zehazki, desde luego, liburuetan, gizonek normalean, oso kritikak egin eta gero, kritika onak eta bare, baina ez ditu dala euskal autoreak erabiltzen. Eta, klaro, hemen egia da, eta alde batetik egia da, eta ora agertzen da subalternitatearena, ez? Eta Joxe Azurmendirekin ikusten dugu, subalternitatearena, ez daukagu estaturik, eta zentzu horretan estaturik ez aldin maukazu, estatua daukatenekiko subalternitatean zaude, argi eta garbi, baina gainera hizkuntzarena beste subalternitate bat dela, ez eta lotuta egon desberdina dira. Baina zer gertatzen da, gure kasuan ere ia gehienak gizona direla. Euskal autoreak pasa zaizkigunak gehienak gizona direla. Eta zientzia politikoetan zer esanik ez, ez? Eta orduan nik askotan ere, nahita egin izan dut hori, Joxe Azurmendirekin ez, ez, baina askotan, eta klaro, hartzeko emakumeak kanpokoak dira. Eta hau da gertatzen dena berriro ere, beste hegemoniarekin, eta da, estatu batuak hegemon hau, ez, akatzen hilko den hegemon hau, estatu batuetako erreferentzia dira gehienak dauzkagunak, eta hori egia da, naiz eta izan feministak eta abar, inkluso arrazializatuak direla estatu batuetakoak, ez, eta orduan, beti gaude, ez, lehen esan dezuna, ez, menderakuntza poliedriko baten, ez, edo menderakuntza bai menderatua edo menderatzaile poliedriko batean mugitzen, ez, eta orduan, zentzu horretan, ados nago, eta hartu behar dugu denetik, eta gu horretatik egin, ez? Nik hor bai esan, ez dakit ados zauden, utopiak, desde luego gure utopiak ez zaizkio jende askori gustatzen, esan nahi. Eta ez zaizkio jende askori gustatuko. Eta hori egia da, utopia modernoekiko adibidez diferentzia hori dagoela, ez? Eta da guk ez daukagula helburu hori ere. Denei gustatzea, ez? Ze badakigu gure utopietan batzuk galdu egingo dutela, obviamente, botere gehien daukatenak galdu egingo dute boterea, baina, utopiaia gehienetan, alegia, aberatsekin hau ondo ikusten da, ez? Osa, utopia berdinzaleetan argi dago aberatsak, osa, ezin dugu esan ez guztiak hobeto biziko gera, ez barkatu, aberatsak ez, eta hau, ez, beti unibertsalizatu nahi nik ulertzen dut, eta gainera tresna politiko eta mobilizaziorako oso ondo dago, bai, denak hobeto biziko gera, ez da egia, hori errealitate bada, ze hain zuzen ere aldatu nahi deguna da, ez, gaur egungo bizimodua, eta gaur egungo bizimodua aldatzeko, ez, bizimodu asko desegin behar dira, ez? Guztiz, neutralizatu behar dira, ez? Eta horregatik ere utopiak behar ditu, esan moduan, koakzio sistema horiek, ez? Zeneri grazia handia egiten dit, baina ezkontzarena, gaur egun, ez? Suposatzen da, desira, gaur egun gutxio, porque gero datuak, guarren olatu feministaren eta gero, badakizue demografiak bera egin duela, asko oso pozik gaude, eta badakit asko ez daudela pozik, baina oso pozik gaude, eta gainera 2030 esaten dute emakumen 43% izango dala bikote gabea. Eta hori da, laugarren olatu feministaren ondori ba, ez? Argi eta garbi. Orduan, sin más, hori esaten nun, azken finean ez dakita adoz zauden, zuk esango dezu, nola ikusten duzun utopia boterea eta koakzioarena. Bai, nik horre askotan daukadan galdera da, eta oain berrikusten ibili naizela jakineko zure artikulu hori, eta politismo bastarta irakurtzean ere... Bai, ze violentzia dan desiragarria utopia batean, ze
uste dut lehenengo koska dela konturatzea utopietan, guri desiragarri egiten zaizkigun utopietan ere violentziaren bat, ezakit violentzia deitu, koakzioa deitu edo disiplinamendua edo nola deitu, egongo dela, utopiak ez direlako, ez dakit, mundu fantastiko hippies betetakoak, ez? Pues badaude estatua, badaude egitura, badaude erakundeak eta horrek denak disiplinatzen du, eta lehen esan, ikaslei jartzen dizun ariketa hori ez, sujeto batzuk sortzen ditu, eta sujeto horiek disiplinamenduz ere sortzen dira. Eta behin eta berriz, hori testuak irakurtzerakoan etortzen zen galdera da, utopia horietan ze violentzia diren desiragarriak, eta ez dakitzuk erantzunik badaukazun, nik behintzat askotan erantzunik ez daukat, ez bada esatea, violentzia batzuk egongo direla, baina ez zaila egiten zait irudikatzea hori, orain arte gu bizigaren gizarteetan ere, violentzia hori oso modu konkretuan jasaten dugulako, eta alderdi, ez dakit nola esan, positiboago batetik edo esiragarriago batetik irudikatzea oso zaila iruditzen zaidalako. Ez dakite zuk edo ikasleek behar bada irudikatzera iritsi dena ariketa horretan violentzia disiplinamendu dena delako hori nola garatu gauzatu daiteken oso zaila iruditzen zait konkretura ekartzeko. Beraiek nik behartzen ditut, eta orduan jarri behar dituzte kontrol mekanismoak eta vigilantzia mekanismoak, ze nik horretara behartzen ditu, ze bestela da La Land, ez? Eta orduan esatituz, baina ze violentzia mota erabiliko dituzun. Hor, violentziarena da oso gai zaila, ni jaiatzen naizena da, ikasleekin oro are, baina ikasleekin denbora gehiago daukat, eta da violentzia kualifikatzen. Hola, violentzia desberdina daude, violentzia da bizitza eta boterea bezala, ezin da desagertu. Orduan, egin behar duguna da kontrolatu eta zenbait violentzia desagertarazi, bai? Eta besteak kanalizatu, esango genuke. Orduan, oso garrantzitsua iruditzen zait kualifikatzea violentzia desberdinak, ez? Ze gure gizartetan, ez? Bai, violentzia horrorosoa da, bai, baina violentzia legitimoa dago. Osea, estatuak berak badauka violentzia kualifikatu bat, dala violentzia legitimoa, dala poliziarena, estatuaren violentzia, eta hori violentzia legitimoa ditzen da. Orduan, violentziak eta violentzia daude, ez? Alegia, esaten ari gea, erabatean edo bestean, violentzia beharrezkoa dela bizitzarako. Kontua da, ez, esan moduan ze violentzia mota. Eta hor, gertatzen dena da, eta lehen esaten nunez hezkuntzarekin, eta ezkontzarekin ere, eta da, violentziaren kontua, hor dimentsio bat, oso garrantzitsua, da naturalizatzen diren violentziak desagertu egiten direla violentzia moduan. Alegia, ezkontza, lehen hasi naiz esaten, ezkontza dator emakumeen elkartruketik. Osea, guk saltzen gintuzten eta behi batekin elkartrukatu dana dalakoa. Osea, ezkontza da mekanismo bat jartzen dena garai batean, historiaren garai batean, eta gero zabaltzen dena, nun gizarte patriarkaletan, menderakuntza maskulinoan oinarritutako gizarteetan emakumeak trukatu egiten diren. Hortik dator ezkontza. Eta gaur egun, inork ez luke esango, ezkontza, ze barbaridade ez, dagolako naturalizatuta eta bilakatu alako desio. Eta orduan, hori da esan nahi nuena, eske desiragarri ditugun gauza asko violentzian daude oinarritutak, baina naturalizatu ditugu eta orduan desiatzera llegatu gera. Eta horrela funtzionatzen du historiak eta humanitateak. Horregatik, askotan perspektiba behar dugu, ze berriro, violentzia ez da zerbait absolutua, gauza asko iruditzen zaizkigu orain oso violentuak, orain dela 50 urte ez zaizkigunak iruditzen. Eta imaginatu hain dela 500 urte, eta imaginatu mendi 500 urtera, ez? Orduan, violentziarena da fase bat, materiaren fase bat esango genuke, eta orduan gu nahi deguna da berriro zenbait violentzia neutralizatu eta beste koakzio batzuen bidez beste batzuk naturalizatu. Alegia, desiatzea lagunekin edo pertsona ezberdinekin elkarbizitzea. Desiatzea umerik ez edukitzea, por ejemplo. Beste batzuk, desiragarritasun horrek beti eskatzen du humanitatearen historian hasieran violentzia, dosi bat, beti. Eta hau, oso ondo dakizue, ama izan zeratenak, eta aita izan zeratenak, igual ere dala, zuk izaki bat daukazunean, jaiotzen denean izaki bat, hori da izaki bat. Osea, zuk hortikan sortu behar dezu sujetu bat, sujetu autonomo bat, sortu behar dezu emakume bat edo gizon bat asteko gizarte honetan, sortu behar dezu hori langilea izango dena, eta prozesu hori da dominazio prozesu bat, menderakuntza prozesu bat da, domestikazio deitzen dioguna, domestikatu behar dezu, izaki hori, eta horrela ailegatu gehan, ikau beti izaten detez, ameba batetik izatetik, hau izatera, edo hori izatera, hori da prozesu oso violento bat, oso violentoa, gauza marabilloso askorekin ere, baina berriro, fijatu behar gea, horregatik esaten nun, utopia planteatzerakoan, fijatu behar gea, analisietan, alegia, nola sortu den gure gaur egungo errealitatea, nundik datorren, zer violentzia mota
erabiltzen diren gaur egungo gizartea sortzeko, eta nola desegingo ditugun violentzia horiek guztiak beste gizarte bat sortzeko, ez? Eta horregatik ere ez da utopia modernoa, ze da guk beharko ditugu. Horregatik nik behartzen ditut, pentsatzera ere violentzian eta koakzioan eta abar, ez? Bestela, erreproduzitzen ditugu esan dezuna, ez? Betikoa hobetu. Bai, klaro, ikaslei planteatzen diezuna eta baina esaten zenuna ere da, gaurko gizartetik abiatuz, sortzea gizarte utopikoago bat, eta bide hori nola egiten den kontatzea, ez? Eta, asmatzen dudan ideia hau azaltzen, baina liburuan utopiaren da politikaren arteko bereizketan tematzen naiz, uste dudalako gaur egun ere badaukagula joera bat, gauzak pixka bat nasteko, eta politikoki egin beharreko hori, batzuetan ari garela aldarrikatzen utopiatik egitea, ez? Ez dakit ze adibide jarri, baina guk gaur nahi badugu, ez dakit etxe bizitzen gaiarekin behar bada, badaude adibideak belaunaldi arteko etxe bizitzenak, eta hoiek gauzatu nahi baldin baditugu guk gaur biharre izan ditzagun, uste dut hori politikatik reibindikatu behar dugula, eta politikoki egin behar dugula. Eta hori ez dela zerbait utopikoa. Eta esaten dut, liburuan utopikoa zerbait ez egingarria dela, eta batez ere egingarritasunetik pixkat aldenduta irudikatzen dela. Eta utopiak baduela justu potentzial hori errealitatetik bereizita, gaur egunetik bereizita irudikatzeko beste mundu bat. Eta horrek potentziala handia duela guk ere irudimena beste mundu batean lantzeko edo gure gizarteari buruz pentsatzeko eta abar. Orduan, claro, zuk aipatzen zenuen prozesu bezala, ez? Utopia tresna politiko bezala etorkizun desiragarri hori sortzeko. Eta orduan sortzen zaian zalantza da, ze ulertzen dundik ere uste dut, liburuan esaten dudan hori pentsatzen jarraitzen dudala, baina hala ere, gaur egungo munduaren edo politikaren eta utopiaren arteko horretan uste dut badagoela beste eremu bat, eta uste dut feminismoa bat dela horren adibide oso argi bat, ez dena ez politiko eta ez utopiko edo aldi beren bi gauzak dena. Ze feminismoa gaur egungo praktiketara eraman daiteke eta eramaten da edo gaur egungo munduan eragin dezake, baina aldi berean Euskal Herri feminista bat oso gauza utopikoa ere bada, oso gauza ez dakit iraultzailea ere bai, edo beste Euskal Herri bat litzateke, desde luego ez gaur daukagun hau. Orduan uste dut utopiaren da politikaren arteko horretan badagoela eremu bat oso ondo definitua ez dagoena ez alde batera eta ez bestera, behar bada direnak existitzen ez diren mundu politiko batzuk edo ez dakit oso ondo nola esan, eta nire buruan behintzat pixkat nahastean daude ez dakit zurean ordenatuago dagoen edo gaur egongo mundutik utopiko horretara edo etorkizunarekin dagoen lotura hori evidentea egiten zaizun edo utopiaren da politikaren arteko bereizketa hori nola jaso duzun bestela liburutik. Ez dut horrela pentsatu inoiz. Ez dakit, ni naiz mucho de venga, tira. Osea, guazen egitea, eta orduan iritsi edo ez zentzu horretan, ez? Eta orduan egia, ez? Oso hausnarketa interesgarria da. Nun hasten da utopia eta nun amaitzen da politika. Nola, gure utopiak oso politikoa diren, ez da joatzutan, ez berdintzerik, ez? Hori egia da. Neri gehien gustatzen zaidana, eta hau da beste adibide bat, da askotan nik utopia. Ez da bakarrik eraldaketa politikoa sortzeko, askotan da kortozirkuito bat eragiteko, por ejemplo, ez? Lehenguan ere geunden formakuntza batean, formakuntza politiko bat zen, osea, jende politikaria zen, ez ziren ikasleak, eta orduan nik eskatu nien hezkuntza pentsatzea bestera batera, bale? Alegia, bakarrik zentratzea, osea, gizarte utopiko horretan, etorkizuneko gizarte desiragarri horretan, eta bakarrik hezkuntzaren arloan zentratzea. Ba, izan zen imposible, ere. Imposible inork pentsatzea hezkuntza entzierrozko eraikinetatik kanpo. Entzierrozko eraikinak dira gure gizarte disiplinarioen oraindikan ere, hori aldatzen ari da, baina ezaugarri bat, bai? Gu jaiotzen geha residentzietan, pisu nuklearretan bizitzen geha, eskolari pasatzen geha, institutoak, erresidentziatik ere pasako geha, denak dira entzierrozko eraikinak ikusten badezue. Dena dira, eskola da, eraikin bat nu jartzen duten jendea, residentzia da, eraikin bat nu jartzen duten jendea, bale? Fabrika ere, kartzela da, leku bat nu jartzen duten, hori da entzierrozko eraikinak, bale? Eta entzierrozko gizartea da gurea zentzu horretan, alegia, entzerratu egiten gaituzte, hortikan subjektu zehatz batzuk sortzeko. Horregatik hau ez dugu asmatu, esan eta hau liberalek oso ondo egiten dakite, ez? Eta hortikan ateatzen dituzte
dituzte hezkuntzatik, subjektu produktiboak, por ejemplo, ez? Dakitenak hau, eta horrela portatuko direnak, ez? Tal. Orduan, zu jartzen dezunean, esatezunean, bai, hezkuntza bestera batera pentsatu eta atera ezazue entzierrozko erakundeetatik. Bai, eta orduan askotan da, bueno, bale, hezkuntza bizitza osoan zehar. Bai, baina bizitza osoan zehar, baina esan nahi, nik 0 urtetatik. 80 urtera arte, ikasiko dezun guztia ez da izango entzierrozko erakundeetan. Eta gainera, zuri erakutsiko dizutenak ez dira izango irakasleak. Letxugak plantatzen, izango dira, letxugekin dabiltzanak. Lehen arreta oinarrizkoa medikuntzan. Beste hainbat garbitzen, nola ikasiko dugu garbitzen, por ejemplo, ondo garbitzen, ez? Horiek izango lirateke utopia batean, ez? Pues hezkuntzak lehen lerroan jarriko lituzkeen gauzak, ez? Nola sukaldatu, nola garbitu, bai? Alegia nola jarri letxuga jan alizateko eta abar. Eta hori ez da zertan entzierrozko eraikinetan gertatu behar. Igual zirugia bat, bai. Baina beste hainbat gauza eta bizitza osoan zehar ez lirateke izango entzierrozko instituzioetan, baizik eta zuk jungo zinateke ikastera, ez, egiten diren toki horietan gauzak berdin du zer, zoaz horrea eta horri ikasten duzu. Bai? Karo, ja paradigma hau, ja zaila egiten zaigu. Orduan, askotan ere kortozirkuitu moduan, ez, sartzea horrelako gauzak, alegia, gauza utopikoak edo galdera bentsat utopikoak, hezkuntza bera bestera batera pentsatzeko, ze oso zaila egiten ari zaigu hezkuntza era emantzipatzaile batean pentsatzea, ze hezkuntza publikoak emantzipatzen gaitu handi batean, eta aldi berean menderatzen gaitu, ez? Eta orduan, nola atera hortik, ez menderakuntzatik eta zeatik, baizik eta nola atera gaur egungo entzierrozko zea horietatik, ez? Isildu ingonez, denbora juten nahi zaigu. Gogoratu ditorrek hezkuntzarena komentatu dezula, orain dela hilabete batzuk eki genuen olako pote filosofiko bat eromenaren inguruan, eta etorri zan Itxaso Martin, tesia egin dula justu eromenaren inguruan, eta frankismo osteko emakumeak zeuden zentroen inguruko ikerketa bat, olako zerbait egin zuen. Eta kontatzen zuen hor besteak beste, autismoa oso berandu, gaixotasun mentalen inguruan, edo eromentzatze hartzen da, eta autismoa oso berandura arte etzela diagnostiko bezala sortu edo jaso oso produktiboak zirelako. Eta katean lan egiteko oso produktiboa zela autismoaren, edo autismo batzuen zera, izateko modua, ez dakit nola ditu. Eta orduan, pixka gizartea zerbitzuetara aldatu arte edo diagnostiko hori asko berandutu zela. Eta orduan, zerbitzutako gizartean autismoaren ezaugarriak ez direnez behar bada inproduktiboak, orduan diagnostikatu zela. Hau esaten dut, esateko, klaro, utopiaetan pentsatzen hasten garenean, produkzio hori segunetan olakoa den, edo gizarte horren antolamendua segunetan olakoa den, gaixotasun mentaltzat daukaguna, edo normatza daukaguna, edo ez dakit ez, hori ere aldatzen joango dela. Eta hezkuntzari begira ere, hezkuntzan orain ere hain tematu eta gaudela batzuetan diagnostiko guzti horiek egiten, hori ere behar bada oso beste leku batetik irudikatuko litzatekela, ez? Besterik gabe gogatuko goratutorri zaitetu. Ez genuke igual hezkuntza dituko, baizik eta bizitza, sin más, ez? Osea, ikasi bizitzen eta abar, ez? Super formala gea. 10 segundu falta dira, nala beñat. Bueno, galderak lehen esan dakoa, bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, Juleta Alba, seguro oso solasaldi mamitxu izan da, eta seguro galderak edo zalantzak edo osnarketak egon daitezkela publikoan, ea norbait animatzen den, badakita hasieran batzuetan kosta egiten dela, eta bestela, nik ingo izuet bat, baina ingo izuenek. Bueno, ez, nik galetu nahi nizuen, itzein duzu utopiez eta utopiak nola irudikatu, eta baina igual urratxe erdi bat atzera eginez, azkeneko egun hauetan ere egon da pixkat mai gainean, eta bueno, ez hemen bakarrik, baizik eta azkeneko urtetan mai gainean dauen goza bada, utopiak pentsatzeko ezintasuna, ez? Edo ze errez pentsatzen dugun distopia, edo ze errez pentsatzen dugun apokalipsian, eta zenbat kostatzen zaigun aldiz, orain egin duzuten ariketa hau egitea. Orduan, gaur egungo kontestuan, arazo hori, arazo hori nola ikusten duzen, nola egin aurre horri, hor dago Jamesonen aipu famatua, erresago irudikatzen dugula munduaren bukaera, kapitalismoaren bukaera baino, eta, hau da, utopiak pentsatzen jartzeko arazo horren atzean zer ikusten duzuen, edo nola pentsatzen duzuen hori. Hasi zu, Alba. Bai.
Hori, Laila Martinezek ere kontatzen du bere liburuaren hasieran, ez? Utopian ez naiz liburuxka dauka, eta sarreran esaten du tarteka hitzaldiak eta, 2000 eta ez dakit noizkoa den, baina urte batzu ja pasako ziren igual. Eta tarteka hitzaldiak ematen zituela, eta bertaratutako gero hitzaldiaren ondoren galdetzen ziela, uste dut etorkizuna nola irudikatzen duten edo, eta inork ez ziola erantzuten gizarte hori desiragarriagoa izango zenik gaur egungoa, baina da inork ez ziola esaten lan ordua jaitsiko zirenik, edo produkzioak zeak errekuperatuko zituenik langileak, edo dena zela oso apokaliptikoa bezala, eta zentzu hortan ez dakit gaur egun momentu hortan jarraitzen dugun edo ez. Nik uste dut galdetzen zaigunean utopien inguruan, nolako utopiak irudikatu eta ezintasun hori daukagunean, batzuetan atzean dagoena dela pixu oso handi bat eta derrepente karga handi bat erantzuteko gaur egungo munduari beste totalitate definitibo batekin erantzuteko pixu hori, ez? Honek ez du funtzionatu, zein da alternatiba. Eta inork ezako alternatiba hori, eta orduan gelditzen gara oso galdera handi baten aurrean oso txiki. Eta nik uste hor klabea dela, utopia kritikoek ere hortik bideratzen dutela, kontua ez da utopia bat eta bakarra eta azkena irudikatzea, kontua da utopia desiragarri izan daitezken mundu horiek irudikatzea, bat baino gehiago, edo erantzun intuitiboetatik hasi eta tiratzen joan, eta honek gauza batek bestera eraman, eta pixkat horrekin jolastea, ere lehen aipatzen zenuen jolasarena, uste dut horrekin jolastea ere badela kontua, eta karga pixkat ere kendu eta arriskatzea hortara, ez pentsatu gabe munduaren gizateriaren etorkizunaren zama gure gain dagoela, ez dakit hori bakarrik ez da izango, baina uste dut horrek ere pixatzen duela. Bai, hori egia da, horregatik nik adibidez nire ikaslei esaten diedanean hau, jartzen ditut taldeka. Nik adibidez, ariketa utopiarena ez dietuzten etxean egiten. Egin barte entzerratuta, gelan, horregatik entzierrozko gauzak askotan balio dute, ez duk horrela kontrolatzen dezut, ardun. Oso kontrolatua daude, asko kontrolatzen ditut egite dutenean ariketa hau. Hain zuzen ere zergatik, hasten dira danak distopiakin. Distopiakin. Denak hasten dira distopia, ia denak hasten dira distopia batekin. Ez, honek ez du balio. Desiragarria dezun zerbait. Ze hemen kontua da, kostatzen zaiguna, ez dala simplemente irudikatzea beste zerbait, baizik eta zer degun desiragarri. Claro, hemen, porque printzipioz, zuk desiratzen dezunaren portzentaje haundi bat estatukuak desiratzen duena da. Lehen esan dut, bikotea eukitzea, senalabak eukitzea, hori estatukoaren desioak, birsortu behar dezu. Orduan, karo, zuk jartzen dituzu ataka horretan, edo jartzen gira ataka horretan, zerbait desiragarria, baina ezin du izan estatuskua erreproduzitzen duen desira hori. Orduan, horregatik kontrolatu behar ditut asko, eta orduan, astero, daude hor, ordu bat eta erdi, eta ni pasatzen naiz maietatik kontrolatuz, ez dadin izan distopia bat, eta ez dadin izan txorrada bat, alegia, analisi fin bat egin behar dutela. Eta horregatik uste dut, askoz ere gehiago kostatzen dela desiragarritasuna zer den, baina hau gertatzen da ere, askotan, galdetzen diozunean, jende askori, zer nahi duen? Osa, ja ez zer desiratzen, zer nahi dezun. Eta gu, adibidez, gazte askorekin ibiltzen gehala, gu, ni irankaslean naizelako unibertsitatean, eta ez dakarrik gazteak, doktora hautza egiten dutenak, osa, 25, galdetzea zer nahi dezun. Hori oso zaila da, hori argi eukitzea. Imaginatu, zer desiratzen dezun, ez zer nahiko zenuke desiratu. Porque hori beste gauza da, desiratzen dezuna, eta beste gauza da, zer nahiko zenuke desiratu, ez dauzkazu desio asko ez dituzunak eduki nahi. Orduan, bueno, ez, horregatik dago lana handia egiteke ez, eta orduan, nik horregatik entzerratzen ditut. Ze, ezin dezu utzi, ze bestela nahi gabe tendentzia, juten da, estatukuaren diskurtsoetara eta pixkat erreproduzitzera gaur egungo desioak, baina baldintza hobeagotan askotan, ez? Hori, lan gutxio, edo lan ordaindu gutxio, edo lan hobeak, edo dana alakoa, ez? Eta hori, baina zer nahiko zenuke? Lan egin nahi dezu? Ez dezu lan egin nahi? Zer deitzen diogu lana? Ze hau da beste kontu bat? Karo, hau egiterakoan, ariketa hau egiterakoan, kontzeptu pila bat pentsatu behar dira, oinarrizkoak diren kontzeptu asko, ze lana, aldatu nahi baldin badute, pentsatu behar duten zer dan lana, nola definitzen dan lana. Claro, aldatu behar da dena, ezin dizu lana definitu enplegu moduan, edo ezin dizu lana definitu soldata baten truke ematen dizuten hori bestela, baizik eta lana orduan izango da egiten dezun guztia, eta realitatea eraldatzen duen guztia. Eta orduan nola banatuko dira lanak. Ja hor ez dago sikiera zaintza lana edo ordaindutako lana, da nola banatuko diren lanak, zerren arabera, ez? Zer dan bere bizikoa, zer ez dan bere bizikoa, eta hor obviamente gatazka. Eta hori zultzen gea berriro gu horretara. Ez? Ze zaila den,
guak sortzea, eta nola gu hoiek beti diren gatazkatsuak, eta beti horregatik sortzen dira violentziaren bidez. Gutasuna beti sortzen da violentziaren bidez. Kontua, zenba violentzia, nolako violentzia, eta abar. Ze ezin da gu bat sortu, inolako koakzioarik. Bueno, esan nahet, eske askatasuna ulertzeko modua ere aldatu da, utopia kritikoetan. Ez, lehen esan dugu, eske askatasuna ez da jute amenditik korrika nahi dezunean, ez, taparrabos batekin, adibidez, osea, esan nahi, ez, inolako gizarte zehari gabe. Askatasuna ere egin behar da, eta askatasunak behar ditu disiplina asko, bentsat, nire ikuspegitik, naiz oso Foucaultiarra, eta askatasunak berak eskatzen du disiplina eta koakzioa zergatik, ze ni libreagoa naiz, hitz egin dezakedanean eta nahi detena defenditzeko gaitasuna daukadanean. Baina hau lortzeko disiplinamendu oso potentea pasa izan dut. Nik eta zuek eta denok, bale? Klasean, ikasten, irakurri, eta abar, orduan. Askatasunak ere, behar dituzten bai baldintza, ez? Eta orduan utopia hauetan, pues hor ere askatasunaren kontzeptua aldatzen da, ze berriro, oraindik gaude askatasun modernoaren ideiarekin, pixkat teleologikoa, pixkat paradisu kristau horrekin alderatzen den askatasun moduko bat, nun nahi dezuna egin dezakezun, ez? Eta askatasuna guretzako, desde luego, ez da hori, ez? Zer nahi dezu, eta nork esan du nahi dezun hori dela nahi dezuna, ez? Bueno. Eta gero, referente asko ere falta zaizkigu, uste, Tomas Mororen utopia gehiago edo gutxiago denok entzun dugula, baina Ursula egin behar bada, ez? Eta utopia askatasun moderno horren ideiak utopia modernoetan behin eta berriz reproduzitzen direnak ezagutzen ditugu, eta utopia desiragarriagoak egiten zezkigun utopia horiek behar bada ez digutugu ezagutzen hainbeste, eta plataformetan distopiez eta apokalipsiz beteta dauzkagu pantailak, eta orduan, erreferenteak ere behar ditugu guk ere gure irudimena entrenatzeko, edo desiragarri izan daitezken gauza horiek ere ezagutzeko, ez? Guztiz ados. Galderen txandada aztuta genukan, zalian gondela. Ba ezakit, best inor animatuko den azkenean, galderaren bat egitera. Ezakit zegartzen du nor, zenbat? Minutu terdi. Minutu bat eta 30 segundu. Bestela ez ba inor animatzen. Bueno, bai. Bueno, asko gustatu zait esan duzuen guztia eta dana, nik ez daukat irakurrita zuek daukazuen guztia eta dana, eta iruditu zait apur bat berezia, hitz egiten duzuen utopiari buruz, badirudia, badaukazuela buruan utopia hori. Eta izan behar da holakoa, eta egon behar da hau, eta egon behar da, violentzia egongo da, edo hau bestea, zentzu horretan, ez dakit, apurtxu bat esaltzeko, zelan heltzen zareten horretara, zekaro, nirtxako utopia da, hori, betikoa, ez? Oso helburu gorena, oso zaila lortzeko, eta ni geratu nintzen Galeanok modan ipini zuen zera horrekin, ez? Nirtxako oso berezia. Orduan galdera da apurtxu bat hori, ez? Kokatzeko, orduan, utopia hori, zer hor dago, zergatik horren markatuta dinot. Ez dakit ulertu den edo... Ez da markatuta, berak esan duena, da utopia desberdinak sortu behar ditugu, baina, klaro, utopia horiek sortzerakoan zehaztu egin behar da. Zer bestela orokorkerietan gaude, ez? Da orduan, gu egiten duguna da zehaztu, horrek ez du esai horregatik, esanet, asko ez dira dos egongo, eta beste planteamendu batzu jarri behar dira mai gainean, ez? Hau, guk jartzen dugu mai gainean zergatik, aldaketa politikoaren aldekoa geralako, eta orduan gu ez gaude, eta hori egin daiteke literaturan, eta zientzia fikzioa, baina gu politikatik egiten dugu, arlo desberdinetatik nire akademian, nago orduan segun nun nagoen, baina ni politikari moduan, politikari izan ez oso politikoa den pertsona bat bezala, gure asambladetan, hau oso beharrezkoa zen alegia. Nik utopien kontuarekin hasiko naiz, iritsiko da momentu batean, mugimendu feministak bilgunek eta hauek eskatuko duten, esango dute, hau jorratu behar dugu. Osa, ja, porque distopiakin gaude denbora guztian, eta orduan mugimendu feministak erabakiko duan dela urte batzuk, esatea hasiko gea honekin, eta orduan egingo du plangintza bat, eta orduan hasiko gea hori jorratzen. Ez, zentzu horretan, ni oso politikoa naiz, alegia, niri mugimenduak eskatzen dizzerbait, eta orduan horretara jartzen gea. Hori da, nire kasuan, zergatik iristen gean honea, nire kasua. Eta orduan, azken urteetan jorratzen jungea kolektiboki, ere? Osa, zu jartzen dituzun mai gainean ideia batzuk, eta gero adibidez egite dituzu jardunaldi batzuk egin ditugu 3 edo 4, nun taldeka, 100 pertsona, jartzen gehan taldeka, eta zuk esaten duzu adibidez, imaginatu, 2089an gaude. Ez dira emakumeak eta gizonak existitzen. Tal, jartzen duzu eszenatoki bat. Eta orduan jartzen duzu jendea taldetan, eta zaten duzu nola iritsi geha honeaino. Eta orduan jartzen duzu kirola, estetika, jartzen dituzu dimentsio desberdinak talde horietan. Eta orduan talde bakoitzak pentsatu behar du nola aldatu dan kirola.
Karo, emakumeak eta gizonak ez da existitzen, orduan nola izango da kirola, nola egiten da kirola, nola dago klasifikatuta, kirol desberdinak nola klasifikatzen dira, eta abar. Eta orduan, goaz horrela egiten. Orduan da, zentzu horretan da, jolas bat, alegia ez gaudela programa politiko zehatz bat egiten, bi ez daukagu inolako indarrik ere, osea ez gea, en fin, alderdi komunista txinatarra, orduan ez daukagu eta orduan, zentzu horretan hori, bai da, baliagarria zehaztea askotan, zer bestela, asko kostatzen zaigu zehaztea, orduan nik zehazten detenean, ez da horren beste esateko hau da horrela eta kitxo, da, zehaztapena ikusteko, zehaztu daitekela, eta zuek zehaztu dezakezuela ere, eta trebitzea askotan, ez? Bestera batea pentsatzea, ze kirolarena esaten baldin badizuet, ostia, horren jarri bat zeate pentsatzen, ez baldin emakumeak eta gizonak, nola klasifikatuko dituzute kirolak? Zerren arabera. Da orduan, ja hasten zea, ja dira mekanismo batzuk, lehen esan detena, ez horren beste utopia zehatz bat sortzeko, baizik eta kortozirkuiteak egiteko eta ikasteko zer den beste era batera pentsatzen. Ze niretzako arazoa hori da. Utopia gora, utopia bera, hemen arazoa da, ezin degula beste era batera pentsatu. Eta ezin badegu beste era batera pentsatu, ezin dugu beste gizarte bat sortu, ez? Time's up all the time. Bueno, onaino, eskerrik asko berriro, Jule eta Alba, eta eskerrik asko zuei.